Euskara oñatin. Oñati, euskara da. Nortasun handiko euskara du. Mendebaldeko euskararen aldaera. Fonetismo bereziz josia. Aldi berean bitxia eta nabarmena kanpoko edozein belarriren aurrean. Eta belaunaldiz belaunaldi transmititua izan dena. Euskaraz bizi izan den eta bizi den herria. Izenak, iruditeria, paisaiak eta espazioak. Bere nortasuna, oro har. Hala ere, euskararena zailtasunez beteriko historia da. Bere lurraldean ofiziala izan gabe denbora askoan, zapaldua, zokoratua eta azkenean hizkuntza minorizatua bihurtua gaur egungo mundu globalizatuan. Oñatin hizkuntzarekiko konpromisoa oso handia izan da eta da. Hemen, 1918an, Euskal Herriko lau foru aldundiei esker, Eusko Ikaskuntza sortu zen. Eta urtebete beranduago, haren baitatik Euskaltzaindia jaio zen. Oñatiren balioak, besteak beste, Arantzazuko santutegia bertan egotea, funtsezkoak izan ziren euskara batua arautzeko antolatu ziren bilerak bertan egiteko. Garai zailak ziren, erregimen frankistaren errepresioarenak. Hari nolabait iskin egiteko, euskal kristautasunaren eszenatoki simbolikoak, giro egokia eman zion oharkabe pasatzeko, eta bide batez, hizkuntzaren etorkizunerako emankorrak izango ziren bilerak burutu ahal izateko. Arantzazu, altxorraren zaintzailea da historia honetan. Fede kristaua izan da euskal gizartearen berezitasunetariko bat, eta testu inguru horretan, santutegia euskal kulturaren gotorleku izan da. Frantziskotarrek, bertatik pasatutako artistek, denen artean burutu dituzten ekintzek, bertako liburutegiak eta baita bere kokapen geografikoak ere, euskal kultura ez ezik, euskara bera ere aldarrikatzeko eta sustatzeko balio izan dute, jakina. Baina historia honetan protagonista gehiago dago. Eta horien ezaugarri nagusia azaldutako jarrera da. Oñatiko herritarrez ari gara, hain justu. Egindako lan komunitarioaz, euskara beste maila batera igo eta bertan eustea lortu baitute. Eta Oñatik, bidea erakusten jarraitzen digu. Euskararen inguruan egindako azken inkestak, datu itxaropentsuak agerian jartzen baititu. Bide batez, UEMarentzat, Udalerri Euskaldunen Mankomunitatearentzat, Oñati euskararen arnasgune da. Hau da, euskarak badu Oñatin ingurune osasuntsua, etorkizunean normaltasunez bizitzeko. Eta ezin dugu aipatu gabe utzi hezkuntza. Euskara suspertzeko emaitzarik onenak lortu dituen bidea. Eta era berean, euskaltegiaren zeregina, helduen euskalduntze eta alfabetatze lanetan. Horri esker, pertsona askok dute hizkuntza maila hobetzeko eta behar desberdinak asetzeko euskara ikasteko aukera. Hala ere, Oñatin euskararen historia konpromisoz betetakoa da. Eta hori da, gure herrian, Europako hizkuntzarik zaharrena bizirik irauteko egon den arrazoirik handiena. Oñati, dabilen herria.